kultura eta bakearen hiria, en fin, hori udalak jarritako izen bat da, ondo dago, kultura, akordaten azbe bai, kultura, zer dan kultura, eskatu genuen Gernikara eta udaletxiek, zer iban, uste dut 500 milio peseta, orduko 500 milio peseta, Henry Moore, hor goizean dagoen monumentu ekarri, eta rebindikazio bat guria izan zen, gu ez gauz Moorren kontra, da beran eskulturan kontra, baina Gernikaren truke ez. Haren truke moduan, baitu, ekarri dugu eskultura famatu bat, baita oso famatua, Henry Moore. Baina, ez bestien truke. Hori imposible da, imposible, gardia imposible. Nik esango neuke, margoaren zentzua eta margoaren izaera, gaur egun, hainbat gauzekin gertatzen da moduan, sekustatuta dagoela. Ikono bat da, baina erabiltzen den, nahi danean erabiltzen den ikono bat. Boteriak nahi dagoenean erabiltzen den ikono bat. Gurean, guk Euskaldunok aldugu ziurtatu, hemen egongo balitz, betirako horrela aski izango litzatekela, joan egin duko inateke. Baina, bueno, hasiera baten gitxienez hori bai ziurtatu da, esakago, ezta? Hemen asmo hori badau, karo, baina simboloen borroka eta memoriaren borroka. Eta kuadraren asuntoa horrekin urtuta. Nik uste dut, bera kuadroa baino, amu bezala, amu bezala erakartzeko gazteak, bera kuadroa baino, erabili berdoguela herriak bera, gizartea bera, kaleak dinamizatu berdozela. Gernika, bombardeoa, Gernika, eta gero, behin lortzen dugu nien, bazena esango txu, holako masa sozial bat, ez da, lotuta dagoena, engaintzatuta dagoena, zerbait dakarrena, horren alde egiteko, orduan emiko dukena da, sasoi baten, ni baino harinago egon zirenak, zen ni orduan nintzen, hemen Gernikan, eibena, ez da, hartu autobus bat, 2, 3, 4, eta joan olako flota bat horra Madrilera.